Da kritikak neu esatotz pertsona jan eitzen da barrutik, osorik. Da jentik ez da ulertzen hori. Streaming munduan da TikTok munduan ez hau zigate koklizar bezala. Futbol virtualen edo FIFAn hasi nintzen guandala 4 urte inguru. Ni influencer naiz, gehien bat errelan kontenidua egite eta hola, partiduak eta jokalarekin eta zeletuakin bideo batzuk bai. Nire edukiera sukaldaritza da, gehien bat errezeta errazak eta askarrak, baina kanpoko errezetak bai euskat. Bereziki espezializan nahi musiken munduen, ondo komuniketik gaitzik gauzek, uste horrek erakargarri zedara, horregaitzik supongo segit noztela jendik, da gero aktore eta modelo lanetan behin dut lan eta esan horrekin edo saldu den dau. Ni Joriz naz eta redes sozialetan Razor modura ezagutzen abe, eta dedikatzen nazenerari buruz bada Call of Duty jokora, konpetidu itxeot Euskal Herri da Espainia mailan. Horin dauzkat 15.000 jarraitzaile eta gora doa. Pizkanaka gora doa. Sare sozial guzti kontu hartuta, 220.000 izango ditu gutxora bera, TikToken 185.000, Twitchen 40.000 eta YouTubeen 25.000 jarraitzaile izango ditu. TikToken uste 40 hola, más o menos, 40.000. Twitch, YouTube, tola 10, 15, ez da ditu, hortikan. Viral egin direlako bi bideo, bata izan da tartar fuetaren errezeta bat, eta bestea joza errazak. Eta hori egin dira virala, bata heldu da 3 milioira, eta bestea milioi batean geratu da. Oin 20.000 Nik oin daukate, 11.000 segidore haukatez Instagramen, da ondala gitxea zinaz TikToken gitxinak ja urte erdi, da ja ontxel dunaz 1.000 segidorera. Ezin nintzen 2015an FIFA jokoakin bideoak iten eta hola. Azkenen, txikitatikan bideo joko gustatu izan dut zaizkita, batez futbola, orduan, futbol virtuala edo FIFA, betianik gustatu izan dut zait, orduan, erabakin unen baten direkton jartzea, eta orduan, kontuatu nintzen jendea sartzen izala pixkanaka, eta gustu hartu nion. Eta gero 2021 baten jalatu nuen gehi bat reala eta futbola iten. Osasun arazo bat izan nuen, orduan lanari utzi behar izan nion, kirolari egitari utzi behar izan nion, eta orduan nire eskalagunak esaten zira, segatik ez duzu egiten hau. Zehoz ere egiteko etxan, zenengoen etxan da denbora guztian minakin, hau ezin nintzen, joi moduan, eta joi moduan daukat, Nire trajektoria da, lehela gozina ditzen aktore moduen 15 urtegaz, gero pasan nintzen modelo azafato moduen, eta pintzeten hasi nintzen 24 urtegaz edo alan. Orduen ontzela 7 urte. Bitxu, ni ondala 5 urte hasi nintzen, da izan zan urten zanean Fortnite. Lan asko da, egunero egite dut lan, grabatze dut, kozinatzen dut egunero, pentsatzen dana, baina bueno. Da, bez, konpagin den ibil nahi zen gauzek, bai aktore eta bai DJ moduen, eta izan sare sozialatan izaten zu biditxo bat zeu pintxeten, eta jentiri bardintxo. Ero izaten zu argazki bete modelo moduen intzun lan baten, da, danak ahi, fa. Así que bueno. Da, justo, neuren eskalagunak, gaur egun daukaten bikotiak, erregalan eustan PlayStation bat, neure biziko lehenengoko konsolia, nire etxian txarto ikusitxa da hori. Orduan horretxerin guruan hasi nintzen jolasten egunero, launakin, bestiakin, da lagunak esaten eustaten, ona zara, gainera barre etxen dugu asko zuaz, hau. Nik orduan, justo hasi aurretik Call of Duty Warzone urten zan. Da ja ordenadora erosineban, aurrera pasasan pare bat urte, entrenada, orduntxe izan eban. Benga, ontxe da sasoiza da hasi ingonaz. Baukat heiterren bat, hori bai, hori egia da. Idazten duela gauza txarrak, ez? Azkenen, heiterra bakizu toki guztien daudela, sare sozialetan, pantailan atzen ez dakitu zein dagoen, orduan oso horreza da gauza txarrak esatea batez, onak ebai badaude, baina normalen jende askok enfokatze deu gauza txarretan. Baina ez da, guzu idazten bauzu hau txarra dauela, zure iritzia da ez, ni onartzen dut, baina ja pasatzen bazara edo errespeto jatzen duzunean, ja hori ez da ondo. Da, bai, eukitxot, iguale segidoreren bateaz, iguale ze armada hori edo ze konfigurazio hauko edo bestia da orduan laguntzen intentateot. Baina bai gero eukitxot, jente bat bastante haterra asko. En el tema de jakak daukazuz, jakerra zara, ez tozu jolasten legal, eta nik atzanean igoteotez bideuak, eurari erantzuten, baina bideo modura. Erakusten, nik ez daugatela esebez, da nik uste dut horrelako netesidaderik ez daugatela. Eukiko nituen, baina norazteten kaso asko iten,
ondo pasatzen eta gustatzen pikatzea edo bai, así que ondo. A ber, ni saiatzen naiz ez sartzen. Ni bakit hori gertatuko gala, ez? Eta orduan ez naiz sartzen hor erantzutera edo respetua faltatzea. Esatiot eskerrik asko komentatzagatik olako zeo zer, baina normalean ez naiz sartzen eta ez du sartu nahi. Ez da nire edukiera hor sartzea. Ni sukaldatzen dut, kozinatzen dut, orduan... 5 urte atzania noia joko bardinera. Orduan jentik esaten dautxo, ni bizi guztioa noia. Azuk 5 urtetan hausen neu baino ono zara, orduan hori ez dago entendiute. Honena kasoik ez egitea eta aurrera segitzea, komentario positiboik kaso egiten. Oso zaila da. Lan asko egin behar da, ez da ikusten, zegoazken ikusten dugu 30 segunduko edo 5 segunduko, 10 segunduko bideo bat, erraza dela ikustea edo egitea ez da erraza. Editatzen eta pentsatzen o grabatzen egun guztia azkenean. Grabatzen igual, partida honean estadiota juten o bidaia diezoen Lisboa o Milan bidaia eta hori, baina editatzen gehien bat. A ber, lehenengo bideoak ateatzeko garaien nire bideo guztik atatze ditut streamingetik. Orduan, streaminga egiterako garaian, 2 ordu inguru bentsat gutxienez egiten ditut. Gero, hortaz aparte, bideo editatzerako garaian, ordu eta erdi tardatzen dut. Orduan, egunean, 3 ordu 4 ordu pasatzen ditut. Hoi egunero egiten bade kontenik da. Askotan, ni neure biharrian tabernan egoten azenian horari jo, ez dut eukitzen fleksiblia edo eukitze dut goiz edo arratzalde. Orduan, ikusten baut arratzaldin baukat, goiz guztira pasateot entrenaten, da gero biharretik urtete otenian, goizeko ordu bat eta ordu bizak inguruan, goizeko 6-ak 7-ak arte gotenaz, egunero. Gauza da, konstantzia mantentzea pixka zaila izatea da, orduan, hobe da pixka lasaiago hartzea eta poikigo jotzea. Oan ja, para un poco... Hala, leno egunero? Una locura. Egun guztia, lana, eta ahi metido. Bai. Full, nik esio para, ez daukat deskantzorik, da 5 urtetan ez dut euki deskantzorik. Lan asko dauka, oso gaizki da ordainduta, pentsatu ondo gauzak, eta aukeratu beste zeo zer. Hau oteatzen bada sortez, jarraitu, baino ez izan zuen helburua ez influencer izatea, oso zaila da. Egunak 24 bauko 8 pasateot biharrian da 4 etxeot lo. Beste egun dana pasateot jolasten, dutxaten, eta neure nesesidadik etxe. Anedota dola kontatzeko, behin imitatu ziaten Realeko partidu batea, Anoetara Realearena. Eserin nintzen edetokin eta 5 fila berago kontuatu nintzen mobil bat zeola atzera puntatzen eta jartzezula koglizar honen azea. Jai baten topazen duten neska bat esaten, zure kontenidu pia guzan daz, hori, oso zintzu ezarelakon eta publiketen zuen gaizeko oso interesantik dizelakon eta lan. Eta, karo, gaina izan zen, lehenengo alitako bat, ni junitzara nun batia eta ezagutu egiten ziatela. Orduan, karo, ni partida ikusten eta repente mobil bat atzakara ikusi nunen, pixka txokatu intzian. Berez horre gauzek beti itzen txuie, esatie piropuk botatie superficiala dea, guapu zara, ok, bale, horretako nahi esforza, bai esforza nahi kontenido hona tarateko, eta nonok dinotxunin, zure konteniduek asko baliz edozt, horrek benetan ondo sentidu erain itzen txu. Gustatze bat zaio eta albaldu konpaginatu estudioak intadena, aurrean, ni adibidez hasi nintzen 10 urtekin, 2015an, eta hain balortuet nahi nuna, azkenean horregon gustatze egiten egitea eta biena, gustatze bat zaio aukera matia onden gozan. A ber, nik ez dut gomendatzen zure helburua hori izatea, influencer izatea. Eltzen bada zeo, zerazten bazara sare sozialekin, YouTubeekin, bideoak igotzen, funtzionatzen badu, eta ikusten baduzu horrekin bizi zaitezkela aurrera. Baina ez izatea zure helburua egitea influencerra. A ber, mundu hau zaila da, alde batetikan, batez bilatu beharrolako, jende gaztea geroz eta lehenago sartzen nahi dela mundu hontan, eta pantailan atzean edozein pertsona kaldu egon, jendeak oso horrez idazte ditu komentario negatibok, eta orduan kontu handi izan behar da batez jende gaztekin mundu hontan sartzeko. Gauza barri bata, da jentiak kritika engotzu, jentiak edo zer esangotzu, da atzanin zuke zio zuen jesebez. Danari baietz eta jazta. Oso zaila da, eta gainera lau heltzen dira futbola moduan. Idealizeto daukagu futbolari izatea, edo orain influencer izatea, baina oso zaila da. Baten bat heltzen da, 1, 2, 3 heltzen dira. Baina zuazten zarean lanean honetan, oso zaila da. Mobi gazpasatzen duten denporie oso handiz da, eta usteote klabia dela kontrolatie noiz erabiltzen zuen mobile konstientemente eta ez konstientemente. Da konstanti bada berak etxen da bezen edo bera dedikaten dan jobira. Konstanti basara edo zer lortu goz. Nik klaro gada nik hori entzuot beti. Da nik ikusiot zelan kanbian eure bizia osorik, asina zenetik.
Gero hortik aurrea, gustatzen bazaio benetan pues, influencer mundua edo dantzak egitea o lo que sea, pues, nire gomendioa aurrera jutea, baino diru kontuarengatik ez zitek. Azkenen diru asko irabazteko izan behar ez du honena eta lare zaila da, porque bere presioa du, zure haterrak izango dituzu, eta bixe. Berez erramintzi ez dela ona edo txarra, zure erabiltzeko eri dela benetan ona edo txarra dana. Eta esango lekidot, ez ala prekupebiara inbeste tendentzizek segiten, zure kontenidue espresaten alik eta moduriko biena. Así que nire konsejo hori da.